Gomendagarria den lehenengo pausua da internet nabigatzaile eroso bat erabiltzea. Kasu honetan bakoitzak erabilin beharko du nahi duena, guk gomendatzen duguna da Chrome erabiltzea. Beraz, edozein deskargatzeko Googlera joan eta deskargar Chrome edo Mozilla edo zuek uste duzuena. Kasu honetan nik Chrome instalatuko dut eta gogoratu instalatzerako orduan Windowsek beti bi bertsio daukala, vale? Dauka por 32 edo por 64, por 32 edo por 64 bertsioa dituela. Gure ordenagailuak bider 64 bertsioa da. Beraz, deskargatzerako orduan, jaitsi behar duzue bider 64 jartzen duen hori. 32 bits por 64. Bideratu harko dugu. Kasu honetan, hemen gauza gertatu zait. Pantalla handitu edo txikitu dezaket. Zelan handitu edo txikitu dezaket? Edo bai, teklatuaren ezaugarrien bitartez, edo teklatuan kontrol eta gehi eman ezkero, kontrol más, pantalla handituko da, edo kontrol y menos edo gidoia eman ezkero, pantalla txikitu egingo da. Vale? Hau zuen erosotasunerako da. Orduan, Googleen sartu nabigatzaile berri bat aurkitzeko, Googleen nabigatzaile baten bitartez Googleen sartu eta Googleen bilatu zen nabigatzaile berria nahi duzuen, eta behin nabigatzaile berri horretan zaudetenean, deskargatu nahi duzuena instalatzeko, baina gogoratu beti ere, gure Windows bertsioa, Windows 10 dela, 32 bits por 64. Kasu honetan, for Windows 10, 32 bits, ez du jartzen por 32 o por 64, beraz, berdin zaigu. Download Chrome eta instalatuko dugu.